kamera horrean Maite Azabal eta Uxue Diez Giral dauzkagu gurekin, haiek Gazteartean bekaren irabazle berriak dira, eta haien proiektua LGTBIQ+ gazteak Irunen aldakigu zer dagoen da, eta datozen minutuetan sakonago ezagutuko dugu gaia. Konta iguzuen, nola bururatu zitzaizuen Gazteartean bekara aurkeztea? Gazteartean beka hau lehendik ezagutzen genuen, eta aurtengo dialdia ikusi genuenean, sarietan ikusi genuen, erronka egitera animatu ginen, ze urte batzutatik ona, biok egon gara murgilduta ikerketa munduan, ez? Bakoitzak bere esparrutik, ni psikologiatik eta Uxue hezkuntzatik. Eta deialdi hau ikusi genuenean, nolabait bi esparru horiek uztartzeko aukera paregadea zela ikusi genuen, eta horrela animatu ginen, bai? Aurrera. Primeran. Eta ikerketaren gaia hasieratik argi izan zenuten edo denbora behar izan zenuten dena finkatzeko? Egia da, Q aktivismo munduan, LGTB+ aktivismo munduan ibilitakoak garela, ozen LGTB taldean egon gara, orain Bilbon daudenak, eta hortatik eta gure aktivismotik beti izan dugu gai hau aztertzeko edo gogoa. Eta orduan bai nik uste dut biok bertan murgilduta gaudenez nahiko argi izan genuen. Nik gutxienez Maiterekin hitz egiten eta horrela lehenengotan esan genuen hemendikan joan behar dugu, oso gaurko gai bada eta garrantzitsua da azkenean. Horixe da, eta ez dakit aurretikan Irunen horrelako ikerketarik egin alden zuek erreferente moduan erabili ahalko dezutena. Badakigu Irunen ikastetxeetan eta LGBT eta aniztasunen inguruan kurtsoak eta formakuntza egiten ari direla orain, adibidez asexualate zerbitzutik edo gehitu bezalako elkarten bidez, baina guk oraindik ez dugu aurkitu guk proposatzen dugun ikerketa beste antzekorik. Horrek ez du zen nahi ez dagoenik, agian existitzen da, baina ez dago zabalduta. Eta hori ere hausnarketa puntu interesgarria da, ez? Hori baldin badago antzekorik zergatik ez dago eskuragarri. Horixe da. Eta ez dakit ikerketa hasi aurretikan arazorik edo aldatu beharreko zerbait antzematen alduzu zuek. Igual ikerketa hau planteatzera bultzatu zaituztena. Aldatu baino behar bada gure artean edo LGTB+ borroka eta ikerketa behar bada bultzatzeko eta gure artean elkarteak eta azken finean hemen ikerketan eta gabiltzanon arteko saretze hori igual falta hori bai bota izan dugula. Noski, 1000 gai eta 1000 gauza daude aztertzeko, baina nik bai azpimarratuko nuke saretze hori. Nik faltan bai bota dut. Ez dakit behar bada Gipuzkoako zerbait den, Euskal Herrikoa den, edo baino saretze hori bai. Baita ere ikusten dugu, gizarte mailan, nahiz eta informazio asko daukagu euskaragarri, oraindikan justo LGBTI+ gaiaren inguruan nahasmena ikusten dugu, ez jakintasuna ikusten dugu. Eta horrik, adibidez, gure buruan duen inpaktua oso nabargarria da. Eta batzuetan ikusten ari gara oraingo gorrotu delituak, ez? Albisteetan ikusten ari gara, oraindikan, gizarte oso polarizatua dago, ez da, nik nabaritu eta Maitek ere azkenean hortan gabiltza eta adibidez fake newsak eta horrelakoak azkenen informazio asko dago, bai sareetan, bai telebistan, edo non, eta gazteak azkenean ere zer dagoen ondo edo zer den interesgarria eta guzti hori pixka bat ikusteko zailtasunak izan ditzaket, eta nik bai hori gero ikerketek eta badiote inpaktu zuzena duela gorroto delituetan. Eta adibidez guk telebistan ikusten ditugu gorroto delituak, udan ikusi benun eta orain dela gutxi, baina gorroto delitu horiek azkenean guk ikusten ditugunak dira inpaktu gehien daukatenak, ez gizartean, baizik eta igual ikusten ari denari inpaktu gehien sorraraziko dion zea hori. Baina, karo, gero guk ere, Maitek esan duena, gure egunerokotasunean gauza asko daude, eta ez dira gauza txikiak, baina igual ez dira azaleratzen. Eta konta iguzu ez, zeintzuk dira proiektuaren helburu zehatzak? Gure proiektuaren helburu orokorra, Irungo gazteria LGBT-aren diagnostiko bat egitea da, nolabait bere errealitatea kontrastatu eta zehazteko, ez? Baina, helburu zehatzei dagokionez, nahi duguna da, hausnarketa prozesu bat burutzea, eta nolabait Irungo gazteriaren eta bereziki gazteria LGBT-aren inguruan sentsibilizazioa bultzatzea, nola dauden eta ze behar dituzten. Eta horren bidez, nahiko genukeena da gizarte inklusiboago baten asko bidea erraztea.
bai, badakigu proiektu batekin bakarrik ez degora lortuko, baina, bueno, urrats bat da. Horixe da. Bai. Eta ikerketa honen emaitzak zertarako balioko luketela uste duzu? Bitu, horri bueltaka edo, printzipioz guk bai espero dugu, adibidez, Irungo udalerriarentzat edo Irungo herriarentzat azkenean oinarri bat edo izatea puntu bat bezala esateko bitu, Irunen hau gertatzen da gazteriaren artean, LGTB+ kolektiboak edo horrelako beharrak ditu eta horretan oinarrituz, diagnostiko horretan oinarrituz, gero beste ekintza batzuk edo burutzeko ere, oinarria edo plataforma eman nahiko genieke. Bai, hola pixka bat humil. Primeran, eta proiektua ikastetxeetara eramateko ideia duzue, nola gauzatuko duzue hau? Ikastetxeekin kontaktuan jarriko gara zuzenean, eta, espero dugu Irungo udala eta batez ere gazteria eta hezkuntza sailetik lagunduta badakigu ikastetxeek gauza asko daukatela egiteko, eta orain pandemiarekin zailtasun gehiago edukiko dituzte, baina espero dugu gure proiektua haien interesa izango dela. Azkenean ez, hortik tiraka edo, nik uste beraientzako ere baliagarria izan datekela. Horrekin jokatuko dugu. Eta genero ikuspegi feministatik eta intersekzionaletik jorratu nahi duzu gaia, zer esan nahi duen? Hori ere guk LGTB+ borroka feminismorik gabe ez da ulertzen. Azkenean historikoki biak oso lotuta egon dira eta orain ere Iruk Larrotxak atera duen Hernaniko historia LGTB-aren inguruko liburu hori edo hortan ere oso ondo ikusten da nola feminismoak eta LGTB+ borrokak elkarri bultza dioten edo. Eta hortikan edo guk ez dugu ulertzen feminismorik gabeko borroka bat. Gero, inklusibitatearen inguruan edo feminismoa guretzat inklusiboa behar du izan. Guk ezin dugu feminismoa gorputz eta errealitate guztiak uztartu eta batu gabe aurrera eraman. Eta hortik edo gutxi gora bera ideia hori izango litzateke. Gazten, bai errealitate, bai gorputz, bai pentsamolde eta guztiak hartuz, inklusibitatea bultzatu eta primeran, eta urtebeteko epea duzu hau guztia egiteko, nola antolatuko duzuen lana? Lehenik eta behin, eskoletara aurkeztuko ditugun materialak edo egin behar ditugu, ez? Horretan gaude momentu honetan galdetegia zehazten eta informazio horriak eta bar egiten. Eta gero ikastetxeekin kontaktuan jarriko gara eta espero dugu martxoaldi aldera galdetegia pasatzea eskoletako ikasleekin. Gero galdetegi hori ikusiko dugu, analizatuko dugu eta galdetegia erantzun duten ikasleen artean batzuk aukeratuko ditugu gero taldean edo fokus grupetan parte hartzeko. Hori espero dugu egitea uda baino lehen, gero udan zehar datu guztiak galdetegia eta talde fokus grupenak ondo begiratzeko eta gero urrengo kurtsoaren hasieran iraia, urrian, gutxi gora bera dena aurkezteko Irungo herrialdean. Eta konta iguzu ez, zuen ustez, ikerketa amaitu ezarrin, zeintzuk lirateke eman beharreko urratsak gizarte inklusiboago bat sortzeko? Lehenik eta behin, lehen ere esan dugun saretzea edo, azkenean LGTB mugimenduaren, gero ere ekintza inklusiboa proposatzen ditugunon, ikertzaileen eta guzti horien saretzea beharrezkoa da, hori azkenean oinarria da guretzat. Eta gero ere ikusten dugu estatu mailako edo Euskal Herriko edo baita ere azkenean legeria aldatzea. Legeriak orain momentuan ez ditu errealitatea guztiak barne hartzen eta hori ere pixka bat aldatzeko beharra ikusten dugu. Eta hortarako, guk egingo dugun bezalako ikerketak edo oso beharrezkoak dira. Horiek abia puntu hartuta edo azkenean horre reflejo bat dengo da eta azkenean horrekin egiten duena da guztion edo LGTB pertsonen ahotsak entzun. Hor momentuan edo hor barnean gaudenon ahotsak azaleratu eta guztion artean azkenean aurrera egin. Gure ustez oso garrantzitsua da gizarte eragile ezberdinen arteko elkarrekintza eta lan kooperatu eta koordinatu bat bultzatzea. Primeran, eta elkarrizketarekin amaitzeko azaldu zu ez, emaitzak udara ostean aurkeztea espero duzutela. Zer formatutan egin dugu duzut aurkezpen hau, ez dakit emaitzak gizarte osora estrapolatzeko edo zabaltzeko asmorik alduzuen? Lehenik eta behin gure ideia da sare sozialetan inpaktua
izatea, badakigu sare sozialak duten boterea handia da, eta hori aprobetxatu nahi dugu, nolabait gure proiektuaren berri emateko beste elkarteei, eta hori beste elkarte eta taldeetik baita ere ikastea, zertan ari diren gaiek ere. Baita ere, orain egiten ari garen bezala, prentsaurrekoak, elkarrezketan aldizkariekin, irratiekin eta hori ere nahi dugu aprobetxatu, eta azkenik tailerrak egin nahi ditugu, uste dugulako tailerrak ere egitea gure proiektuaren emaitzak eta ondorioak gizarteratzeko beste modu dinamikoa bat dela. Eta horietan behar bada flyerrak edo horrelako dekalogoak eta pentsatzen ari gara hori da. Materiala sortuko dugu eta baita ere hizkuntza ezberdinetan, ze azkenean helarazi nahi badugu gure lana hizkuntza ezberdinetan egon behar du. Eta hori izan litzateke pixka bat. Bai, noski. Esandako guztiarekin gelditzen gara neskak, mila esker. Eskerrik asko. Zuri, mila esker.